Kampainan esan dudan bezala esango dizuet honetan ere larrua utziko dudala, azala utziko dudala eta azala utziko dutela hemen atzean ditudan gizon emakume hauek ere dugun eremuan, gure eremuan eta gure eremutik kanpora, lehen Arnoldok kontatu digun bezala, herriok beste loku batetara eramateko. Izan ere, ez datoz garai errazak Euskal Herriaren zat, aukerak bai, aukera handiak bai, baina garai errazak ez dira izango ikusten ari garen bezala. Eta Arnoldok apur bat marraztu du zein izango da arlo sozioekonomikoan, estatu gintzan ere bai, eta bake gintzan ere bidea urratu beharrean gaude. Itxura guztien arabera, eta agian nahastuko naiz, badirudi Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak akordio bat erdietsiko dutela urrengo lege aldirako, eta horrek ekarriko digu frogatuta dagoen esperientzia bat, agortuta dagoen esperientzia bat. Eta zentzu horretan esan nahi dizuet alternatiba Euskal Herria Bildu dela, Euskal Herria Bilduk argi daukela gurea independentzia dela, independentzia gustatu egiten zaigula eta borroka hori egingo dugula egunero egunero gauden tokietatik eta gauden leku guztietatik.